gaur hemen izango ditugunak, aurkeztuko dizkizuet, urrenez urren eta kantatuko duten ordenean, datozela bada, Aizarna Zabalgo sakristaua, Don Jose Mendizabal, Tolosako apaiza, eta nola ez, Fernando Bengoetxea Amezketarra. Hementxe ditugu. Hernaniko herrian jaiota azila, txabolategi dago ondo ikasila, gainera eztarrian ederra grazila, daukan ospea dauka ondo merezila. Gaurko desapioa degula merio, Tolosati epaile nakarte propio, egintza zutelana zintzota serio, tabakoitzai bereak emango zaizkio. Gauon jainkoak denei, hau da jende saile, Hernani Amezketa tarteko pile. Nik ondo trebetu dakarkit mutile, Zabala berdintzea izango da zaile. Desapillo honen zai, joan dan aspaldian, etxiak utxik daude Hernani aldian. Bosna ontzako urre hor daude magian, laster ikusiko da zeinentzako dian. Bertsolari hemen onenaren pare, irabazlea batek behar du alare. Guztiok anaitasun eharrean gare, dena bukatu deila haserretu bare. Erronka hau asteko garaiak badatoz, bertsolarik badaki jendea pozten ahoz. Gaur asetzen bagera zuek esandakoz, horrek emango digu urre
gainera